Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: Amona mantangorri, izena, zoologian, koksinelidoen familiako intsektu koleopteroen izen arrunta. Gorputzak globularra eta beltza dute, eta bizkarraldea, elitroak, gorria, horia edo beltza, eta sarritan marraz edo titaz apainduta dago. Landareen izurrite diren hainbat intsektuz elikatzen dira. Uzeinen sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu Amona mantangorri hitzarentzat: Amona gonagorri, Katialin gorri, Marigorri, Marigorringo, Matxingorri. Hainbat hiztegitara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez, ingelesez eta grezieraz. Eider Rodriguezen eta Handi gutxira gaur liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Belar artean bere bidea egiten duen Amona mantangorri baten gorputzean ipini du arreta.